Marta Velasco. Eta nik epare txabaleta. Nahiko ondo egon zen, bero handia egin zuen, baina bueno, beste guztietatik nahiko ondo. Ondo pasa egin nuen, baina goiz joan nintzen etxera hori bai. Ikasi zen. Ondo, super ondo, super, bai. Ez daki, betikoa, ondo pasatzea lagunekin, ea premioren bat irabazten dugun lagunekin edo horrelako zerbait, eta bestea, betiko dez. Ez dut uste gehiago, espero dut horrela egitea egun guztietan, eta eskertzen dut horrela egitea gaur, zen atxoko beroarekin eta traje honekin txarto pasatuko egingo nuen, baina bestetik ez dut uste, horrela egiten badin badu ondo aterako gara eta euria egiten badu berdin. Ondo pasatzea eta tranquil ebitea, pare bat egun direla eta guztia disfrutatzea.